Bizi gaua zen hori, Donostia aldean, Egia auzoan, San Juan de Ezperan baten eta bestean ugara izan direlako, milaka euskaldun suaren inguruan jira eta bueltan aritu garenak. Gauzak honela, aktualitateari helduaz, txistulariak bizi gauean, eta txistulariek lagunduta, emakumeak dantzari, berriz ere, baina orain honetan Bizkaia aldean, gora emakume dantzariak eta gora kaxarranka. Hori gaur izan da, asteburuan baina badakizue Irungo Alardea laster dela ospatzekoa, aste honetan bertan eta azken egunotan badakizue ensaioak izaten direla festa aurreko girotze eta parrandarako ensaioa berare izaten dela, penagarria izan dena baina asteburu honetan horretan ziharduten gazte talde baten aurkan nola oldartu den beste bat eta besteak beste alde egiteko eskatuaz. Txilibitulariek baina argi pista ematen dutela zeintzuk diren edota zein ideologiatakoak diren gazte horiek zoritxarrez. Izan ere, zoritxarrez, kara al sol. Doinua bera, Irungo jatarrikoa ere bada ein batean, bere letrista bera irundarra batzelako eta arriba bezalako unkari jator bateko zuzendariare bai. Tira, aktualitateari segida emango diogu, guazen Hego Korea aldera eta zerrote dakarte. Euskal txiolari hainbat erabat asaldatuta daude, Hego Koreako talde honek dagoeneko aurreratu den bideokliparen teaserrarekin, teaserraz baldin badakizue zer den, bideokliparen aurrerapena da. Ez da askorik ikusten, gauza da, zein den izenburua. Akaso ez duzue behar bezala ikusi, txikian agertuko zelako eta nahiko logotipo edo tipografia konkretuarekin, ezaguna zaigun tipografiarekin eta gainera protagonistak besteak beste Mikel, Maria eta Eba direla jartzen du. Zer nolako gauzak dakartzan ez da mundu digital honek? Bide horretan, bazen, bestelako kontu batzuk ikustera izan ere, San Juanetako kontuekin bukatzeko, deskubrituko duzue, zezen batek ez zuela esne beltza gogoko, eta ikus dezakezue bertan irudia, Xabi Solano, erailtzen ere saiatu dela Tolosako zezena. Hene bada, ez dakigu nondik hasi, baina nondik jarraitu bai, eta goazen sare sozialei buruz gauza fundamentuzkoago ez hitz egitera, eta horretarako asteko eta behin ongi etorri emango dugu Iruñe Astitz Maiteari, goazen zuzenean Iruñe aldera, izan ere, Iruñe, ze demontre egin duzue Galizia eta Euskal Herria nolabaiteko fusioan sartzen, mundu digitala baliatuta, ez esan ezer, mesedez, asteko eta behin goazen girotzera kontu hau eta gauza hoberik ez dugu aurkitu, YouTubeen muñeira global tekno versioan ekarri dugu gaurkoan.
eta orain bai. Twitcha baliatuta, muga guztiak gainditzea lortu duzue oraingo honetan, baina azaldu iguzu, zer da zehazki egin duzuena? Ze badakigu beste Twitch lari batzuekin bat egin duzuela, baina azaldu iguzu, ze asko, akaso Twitch zer den ere ez dute jakingo pantailaz bestalde. Lehenik eta behin esatea Twitch streaming edo zuzenekoak egiteko plataforma bat dela, azkar eta gaizki azalduta telebista eta Twitter batuko genu bezala, ze badugu hor leiho batean zuzeneko edukia, eta gero zuzeneko horrekin interaktuatzeko chat moduko lehiotxo bat, eta hori niretzat da Twitchen magia. Orduan askok esaten dute telebista berria dela. Eta zer egin genuen, joan gehien bidaian, bidaian horeretatik mugitu gabe. Kontua da, Lehene Jokin eta Irurok duela hilabete batzutik ona elkarrekin biltzen hasi garela Badalabe espazioan, horeretako Badalabe espazioan, eta pixkat hausnartzen zer egin nahi dugun, zer egin dezakegun sare sozialetan euskaraz edukia sortzetik eta edukia sortzen, eta iruditzen zitzegun ere interesgarria jakitea beste hizkuntz gutxituetan zer nolako egoera duten, eta hori dela eta jarri ginen eurekin harremanetan, kasu honetan ne edo bere erabiltzailea neumatiko dela eta Fran alobeiratu dekoa dela, eta pixkat gonbidatu genituen gurekin zuzeneko emisio bat egitera kontatzeko eta partekatzeko ea nolakoa den galegoaren egoera eta eduki sortzaile galegoen egunerokotasunean topatzen dituzten kontuak. Eta oso interesgarria egon zen egia esan. Baten batek esango eta Twitch segula ez badut erabili, nora jo nezake? Twitchen murgiltzen hasteko behintzat, lehen urrats bat emateko? Nik uste dutela plataforma bertara sartzea eta bertan erabiltzailea egitea. Ez da beharrezkoa ikusteko, ez da beharrezkoa erabiltzailerik sortzea, baina bai, txatean idatzi nahi baldin baduzu, horretarako bai. Hala ere, badazpada, nahi baldin badute ikusentzulek ikusi eta entzun atzoko egunean zuzenekoan gertatuko dena, gaur ez bada biharko igota egongo da nire YouTubeko kanalean sola esaldi osoa hori da. Entzun, ikusi eta gozatzeko. Eta gauzak apuntatzeko. Baina, azteko segidan, pantailak aipatu dugu, Twitch plataforma, aukera berriak, erronkak, egin duzuen esperimentu interesgarri hori, Galiziera eta Euskara batuaz. Pantailak euskaraz ekimenak baina nahiko kexa agerikoa egin du, azken egunotan Gasteizko parlamentuan, Araba Bizkaia eta Gipuzkoari dagokionen behintzat. Ikusentzunezkoen lege bat nolabait osatzeko, eraikitzeko, aurrera behintzat ez dute egin. Besteak beste Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Sozialistak ez dutelako horretarako aukera edo biderik eman. Bai, hori da. Azkenean Bildu pixkat kontestuan jartzagatik, Bilduk euskarazko ikusentzunezkoen sorkuntza ekoizpena bikoizketa eta banaketa bultzatzeko plana eskatu zuen, ez? Zer egitea, ze azkenean hori Twitterren ikusi daiteke, baina egon dira mobilizazioak, egon dira sinadura bilketak, eta badago atzeko geroz eta mugimendu handiago, badago pantailak euskaraz aipatu duguna, Netflix euskaraz, zer non ikusi plataforma, Mangaberri, badago geroz eta eskaera gehiago, ez? Pantailetan, kasu honetan, streaming plataformetan gehiago, ze hor sare sozialen presentzia ere eztabaidatzeko kontua da, baina, hori aparte utzita, streaming plataformetan, ez? Edukia sortzera bideratzeko laguntzak eta plan bat, ez? Egotea. Eta harrigarria egiten zait, nola Katalunia eta Katalanaren egoerarekin beti haua betetzen zaion jende bati eta betetzen zaigun ere ez, askotan, baina gero gazteleraz esaten den bezala geratzen den agua de borrajas. Eta nik uste dut EAJaren kasuan ez harrigarria dela nola Euskadi eta
euskara, ez? Pues, nik uste dut ari direla bideratzen folklorismora, ez? Euskara bera ere, baserria eta baserri bukolikoaren irudia eta horrekin batera, eta espazio oso jakinetara, baina gero esaten dugu euskaraz bizi nahi dugu eta euskaraz bizitzeko behar dugu, eta atzo ere galegoekin egin genuen hizketa horretan behar dugu gure hizkuntza normalizatzea, eta horretarako egon behar da denetarik eta txoko guztietan euskaraz. Akaso izango da, egin batean ere Iruñen, analisi honetan pixka bat aurrera egiteko asmotan behintzat, akaso izan daiteke ikusentzunezkoen lege honek gobernu bat ala beste izan gauzak arautzeko balio beharko lukeela, eta hainbesteko borondate politikoaren mende egon beharrean legedia bera aplikatzeko beharra, bete beharra, eta baliabideak ere toki jakinetan modu esan dezagun gardenago batean aplikatzea. Tira, honek askorako emango du, aur behintzat Gasteizko Legebiltzarrean momentuz aurrera egin ez duen egitasmoa bada, helduko diogu ziur baita aurrerago ere. Nafarroan ezin dugu esan asko zobe dagoenik kontua, baina tira, gobernagarritasunarekin eta San Ferminen txupinazoarekin batera hasikoen kanpainari lotuaz, Iruñen, zerbait garbiago ikusten alda edo esan genezake ohitu garela belaino artean aritzera eta dagoeneko San Ferminetako hamaiketakoaren menuan gehiago pentsatzera txibite, alkatetza eta alako kontuetan baino. Akaso osasun kontuara izan daiteke, ez da? Hau. Ba ez nizuk esango, eta nik uste dut eurak ere argi dutela, osea, hemen ulertzeko Iruñerrian eta orokorrean Nafarroan uztailaren bosterako gauza guztiak, osea, munduak bukatzen da, eta beraz gauza guztiak itxita egon behar dira. Osea, bai arlo enpresarialean, instituzionalean, zure bizitza pribatuan, osea, dena egon behar du ja, gordetzeko kajoi moduko batean, 9 egunez, eta gero ja 14tik aurrera, pues ja 15tik aurrera barkatu hitz egingo dugu. Gogoratu dezagun, parlamentua nola dagoen, pues badaukagu gure eskolako patioa. Hor daukagu UPN edo Aitatxoren seme diruzalea eta dirua duena eta uste duena nahi duena egin dezakela, baina begira, non dago ez gaioa ditzen. Daude beste klasekoak asko damolatela, baina hor daude beste klasekoak dira eta ez dute nahi gure klaseko popue haiekin ezer jakin, eta, klaro, horiek dira EH Bildu. Eta zein da gure klaseko popua? Pues da PSN, Eta, klaro, klaseko popuaren lagun onena, baina onena, beti bere ondoan, badola komunera, badola, ezakit, peontzan, xiban, jolastera, bera ere atzetikan. Erortzen zaiola xiba, berak jasoko dio. Pues hori izango da Geroa Bai, eta Geroa Bai honein bertan nola dago, edo egon da, aserre. Ze, klaro, ze pasa da, PSNek gonbidatu duela patioan bere ondoan esertzera, klase ezberdinetako gutxi batzuk osatzen duten taldeari. Baina, horiek justo jolasteko eta gauzak egiteko kopuru minimora ere iristen ez direnak, eta, klaro, zurekin Nafarroa. Eta Geroa Bai, triste. Eta zer egin dute gaur goizean? Elkartu, azkenean Geroa Bai etzen aurkeztu azkeneko patioetan PSN-erekin esertzera, eta esan dute, bega, hemen zerbait hobetu behar da, hemen patioan hirurak jolasten egon nahi baldin badugu, pues ez? Nore esertzen den noren ondoan, eta zenbat hamaiketako jaten. Bai, nik uste dut hau animazio bidez ere arrakastatxora izan daitekela azaltzeko. Aukera hori aztertzeko konpromisoa hartzen dut gaur bertan Iruñe ikusteko, bendik aurrera, geure eskolako patio politiko hori zertan dagoen eta nork kendu dion nori hamaiketakoa. Hamaiketakoaz berriz hizketan segiaz eta gaurkoz bukatzeko, Herri San Ferminen egitaraua ere bada, garai bat ala beste, bizirik aurrera egiten duten festa erraldoi, baina herrikoiak badirenak. Kamizkaren bat bota iguzu, Iruñe, bide pixka bat.
zabaltzeko hemenetan? Bueno, kasu honetan aurreko astean aurkeztu zutela egitaragoa, aurten soilik egun bateko egitaragoa izango da Herri San Fermin antolatuta. Eurak agerraldian esan zuten moduan, salatu zuten moduan, gaur egun Iruñeko udalak bultzatzen duen San Fermin eredua bueltatu da privatizazio horren eredura, ez? Eta urte legegintzaldi honetan eta aurrekoan bai aipatu zela, ez? Honetan. Hainbat kolektibo faltan botatzen zutela, Asiron eta EH Bildu eta aldaketaren aldeko gobernuak egin zituen San Fermin parte hartzaileak. Hori da, parte hartzaileak. Partisanoak, parte hartzaileak, parteistak. Denon San Ferminak izateko egin zituzten aurrera pauso horietan atzera egin dela, eta de hecho San Ferminen maila ia urte osoan zehar deitzetik, oraintxe bertan deitzen dute bitan, eta ja. Iruñe, segituko dugu kontu honen aritik tiraka, oraindik ere turra pasa behar delako Euskal Herrian barrena, eta ondoren helduko dira San Ferminak, ikusteke laster bide honetan, ze puntutan izango garen uztailaren 23an. Horri ere, jarrepen emango dugu zalantzaria Iruña, Astitz, eskerrik asko. Aste honetan berriz ere espero zaitugu, eta ez da mehatxu bat. Ederki, osteguner arte. Eskerrik asko, gabon pasa.